Joseren laguna naizela eta ari buruz hitz egiteko enkargua eman zidaten antolatzaileek. Joseri komentatu nion hori eta eskatu zidan berari buruz ez hitz egiteko. Mesedez, etzak denborari galdu nitaz hitz egiten. Hitz egintzak jakine buruz edo taldeari buruz edo beste zerbait. Eta errematatzeko esan zidan bere obra dela publikoa ez bera. Badakit zer esan nahi duen honekin. Josek ez du eskaparatea maite, ez du gustoko protagonismoa. Baina ni zer egin ez nekiela utzi ninduen. Bi mandatuak nola uztartu. Azkenean, nunbaitetik behar eta erdibidetik jo dut. 21 urte izango nituen Jose ezagutu nuenean. Eta orduantxe hasi nintzen berarekin lanean. Urte eta erdi zaharrago izanik ere, beste belaunaldi bateko zatenekoan. Oso famatua baizen duguneko, eta gainera Iruizpalau kurtsu aurretik ziguan. Ni jakin taldean onartu ninduen ekipoko burua bera izan zen orduan, 1973an. Estudiantea ginen, eta arantzazun gauden, 60ko belaunaldiaren Euskal Herria hartan, urrutik editzen da. Arraz gero, iakinean arrastuan gaude, eta ez gu bio bakarrik. Baizik eta beste dozen erdi bat lagun. Joseba, Paulo, Peio, Jose Antonio, Manolo, eta beste. Arantzazu utzita, gure biografiak eta geografiak ez dira bat etorren. Europan zehar barreiatuak egon gara urteetan. Erroman, Bartzelonan, Parisen, Kolonian, kilometrotan elgarrengandik urruti, baina beti harremanetan, eta beti elkarlanean. Ez zeuden oraingo erraztasuna komunikatzeko, baina titula papera bazegoen, eta guztionzako zirkularrak funtzionatzen zuten. Elkarrekin hartu hori genituen erabaki nagusia goro. Eta halako batean, 70 hamarkadorren bukaera aldean, uzei sortzearekin batera, lortu genuen leku fisiko batean, denok elkarrekin bizi ahal izatea, Donostian hain zuzen ere. Eta Jose izan zen, taldera itzultzen azkena, 12 urte Alemanian pasataren. Etortzearekin batera, taldearen 2 konpromiso hartu zituen bere gain. Horrena, Arizmendiarreta, gero tesia ingo zuen, eta gero Carlos Santamaria, haren pentsamentuen azterketa. Eta biak ziren ekipoko konpromisoak, ez bere propioak. Baina aldi berean, bere bide propio izango zena, bere bide berria abiatu zuen, irakasle gisa, lehenengo dute gen, euskal saioa eta literatura emanez, eta gero EHUn filosofia emanez. Eta hor diardu, katedratikoa da, egizuten ez. Eta maisu handien antzera, ikasleak ez eze, distipuloak ere baditu Josek. Alemaniako garaian bezala, Euskal Herria etorri eta gero, saioa lantzen jarraitzen du, orain sakonago, helduago, eta orduan bezala orain, ausart, politikoki ez zuzen, askotan, independiente beti, modu konprometituan, baina ez politikoki konfesional. Bere jarrera intelektual etikoari jasangaitzak gertatzen zaio hainbat diskurso publiko, religioso eta politikoaren baitan izkutatzen den gezurra. Agintiak egin ohi duen kontzientziaren manipulazioa. Modernitatearen mozorropean saltzen den moral zaharkitua. Euskal nazionalismoaren itxikeriak ere molestatzen du, baina askoz gehiago espainolismo klasikoak. Joseren saio guztiak, edo gehienak, motibatuta daude, nolabait esan, egoera edo jarrera jakin batzuei erantzuten diete. Eta berauen jatorria eta abiapuntua neurri batean, jakin taldean ere aurki daiteke. Konpartituak dira ikuspuntuak, motivazioak, helburuak, solasaldi askotako gaiak, urtetan. Joseren obra, hala ere, ez da noski obra kolektibo bat, baina bai
jakinkideon obrarekin batera irakur daitekeena eta interpreta daitekeena. Euskal Herria, kultura, euskalgintza sentitzeko, bizitzeko, hartan konprometitzeko modu jakin batzuk landu ditugu historian zehar, guk taldean. Gero gutako bakoitzak bere abilezia eta bere mugekin garatu dituenak. Bistan denez, maila intelektual handiena gure artean Josearen obrak izan du eta hau batez aitortzen dugu taldean hori, eta ez da apaltasunaren meritua gure aldetik, begiek biztakoa da. Eta ez nuke tartetxoa bukatu nahi, puntutxo bat aipatu gabe, naiz eta Joseek debekatu didan, eta ez zaio gustatuko, baina nik esan beharra dugat. Lagun eta lankide bezala, Joseek ez du parerik. Apala da, leiala, hurbila, lagunkoia. Taldearen baitan, Joseek isilik egoten daki, entzuten daki, eta hitz egiten daki. Distantzia motzean, are hobe estimatzen da bere harrigarrizko erudizioa, eta honekin batera bere biziko zorroztasun dialektikoa eta analitikoa, eta bere gaitasun didaktikoa. Baina Joseek sekula ez du inposatzen bere ikuspegia, ez du zapaltzen bestearen hitza. Lagun eta lankide perfektua da. Barkazak Jose, baina aitorpen hau zornean, eta pego esan da, eta nila zaitua. Besterik ez, eskerrik asko.